Kaixo denoi COP 25etik. Gaur honea etorri gara argitzen saiatzea ea zertan diren bertako negoziazioak. Badakizute COP 25 dela Parisko akordioa implementatzeko garaian ezinbesteko hitzordu bat, izan ere datorren urtean martxan jarriko da Parisko akordioa eta hor falta dira oraindik hainbat kontu lotzeko. Kontu batzuk dira politikoak, eta hor sartzen da herrialdeek izurketen murrizketa handiagoak eskatu behar dizkiotela beren buruari. Zeren bestela Parisen hartu zituzten neurriekin edo aintzat hartu zituzten konpromisoekin bakarrekan 3,2 graduko temperaturako igoera bermatuko litzateke munduan. Beraz, ezinbestekoa da temperatura igoera hori jeisteko, izurketa murrizketa handiagoak izatea. Bestetik daude kontu teknikoagoak. Eta hor hasten dira, negoziazioa trabatzen ari diran hainbat kontu. Batetikan dago herrialde pobretuei eman bartzaien 1.000 milioi dolarreko funts hori. Eta hor ez da agertzen, jakin ahal izan dugunez, ez da agertzen herrialde indartzuen artetik benetako konpromisorik dirua ziurtatzeko. Eta bestetik dago 6. artikulua, Parisko akordioaren 6. artikulua. Honek nolabait arautu egiten ditu izurketak. Eta horren baitan, sartzen da atal bat, pixka bat izurketen merkatuari dagokiona. Badakizute Kyoton ireki zela atal bat, zeinaren arabera herrialdek izurketa eskubideak erosi zitzazketen, herrialdek eta enpresek, eta horren arabera, demagun Kanadako ikatz enpresa batek izurketa kopuru batzuk egin zitzakeen, adibidez, munduko beste puntan baso bat landatzen baldin bazuen. Hori, akordio berrira pasatzeko garaian, badaude hainbat traba, izan ere, hor, hainbat unitate pilatu dituzte herrialde batzuk. Hoietako bada Brasil. Brasilek Kyoton pilatutako hainbat eskubide dauzka gordeta, eta horiek nahi ditu akordio berrian ere kontuan eukitzea. Aldiz, gobernuzkanpoko erakundeek eta ambizio handiena eskatzen duten herrialdeek ez duten nahi, zeren azkenean horrek ekarriko luke Kyotoko izurketa horiek ateratzea orain arte bezain merke, eta nahi dute izurketa horiek alik eta gutxien zehatzea. Horrekin batera dago kontabilitate bikoitza edo deitzen dena, ez? Adibidez, herrialdeek izurtzen dituzten horiek eta amortiguatzen dituzten, beste proiektuekin amortiguatzen dituzten horiek, zeinek kontabilizatzen dituen. Izurketak erosi dituenak edo izurketak saldu dituenak. Eta beraz, hor daude negoziazioak, saiatu gara hainbat delegaritzarekin hitz egiten, Txileko delegaritza adibidez oso zur mintzatu da, ez digu ezer aurreratu nahi, Afrikako delegaritza txikiago batzuk bai hitz egin dute eta saldu dizkiguten nun dauden trabak eta nun dauden zailtasun handienak akordio batera iristeko. Edozen kasutan, ostiralera arte edukiko dute denbora. Eskerrik asko eta bihar arte.